Larrialdi klimatikoa, krisi energetikoa, planetaren gehiegizko ustiatzea, Teknopolisen askotan hitz egiten dugu gai horietaz. Errealitate gordina esan ohi den bezala horixe da, gordina eta kezkagarria. Baina errealitate horrek badu beste aurpegi bat, eta da egoerari buelta eman nahi duten ekimenak ere agertzen direla aldi berean konponbide izan nahi duten proposamenak. Gaur horietako bi erakutsiko dizkizuegu. Hasteko, etxe pasiboak. Aislamentua. Errez ulertzeko termo bat izango baliz bezala. Eguzkiko energia hartu egiten da eta barruan mantendu egiten da. Orduan aurrezten da energia asko. Eta baita ere, ikusiko dugu Mondragon Unibertsitateak ekonomia zirkularraren alde egin duen apustua. Nahi izan dena da ikusi zelan landu ekonomia zirkularra unibertsitate mailan. Gaur mundua alda daitekela erakutsiko dizuegu, hoberako noski. Az gaitezen! Kaixo! Kaixo! Bueno, etxe pasibo baten aurrera etorri gara. Bueno, bi etxeren aurrera etorri gara, izan ere hemen bat bukatua dugu, eta hemen eraikitzen ari zaretena, ez da? Baina gauzak garbi uzteko hasieratik. Zer da etxe pasibo bat? Beno, etxe pasibo bat berotzeko oso energia gitxi behar duen eraikin bat da. Berez, errez ulertzeko termo bat izango baliz bezala. Eguzkiko energia hartu egiten da eta barruan mantendu egiten da. Orduan aurrezten da energia asko. Kanpotik ez du beste edozein etxeren alde handirik, ez? Passive house bat ez da desberdintzen beste edozein etxetik. Ikusten duzue, hau igual pizkat modernagoa da, baina ina alda baserri itxurakoa edo nahi den estiloka. Hori jabearen erabakian dago. Gakoa da eraginkortasun energetiko. Erabateko esango dugu, ez da? Eraikitze sistema da gakoa. Passive House termino alemanak eroso izateko energiarik kontsumitu behar ez duten etxeak eraikitzeari egiten dio erreferentzia. Ideia ez da berria noski. Izan ere, zibilizazioaren hasieratik eraiki izan ditugu etxeak inguruko baldintza klimatiko eta geografikoetara egokituta. Passive House kontzeptua 1980ko hamarkadan sortu zen Estatu Batuetan eta 1990ko hamarkadan hobetu egin zen Alemanian. Garai hartakoak dira Passive House Institutua eta izen bereko ziurtagiri estandarra. Kontzeptuaren sortzailek diote ardatza ez dela diseinua, eraikitzeko modua baizik. Etxe pasiboek edo Passive House deiturikoek jasangarritasunaren eredu izan nahi dute. Datu gisa, batez beste, aurreztu daiteken energia 165 izan daiteke. Passive House bat egiteko 5 irizpide jarraitzen dira. Isolamendua oso garrantzitsua da, horregatik etxe osoa dago isolamenduz babestuta. Hormak, zapaia baita lurra be bai. Termoefektori lortzeko. Hori da. Adibidez, isolamendua hemen ikusterik badugu, hemen aurrealde honetan, etxe honetan. Hemen isolamendua kanpotik doa, kanpoko partetik, baina bi modutan dago estalita. Alde batetik,
honetan dago satea jarrita, satea da mortero bat jartzen dana isolamenduan zuzenean gainean, eta badago beste aukera bat da ikusten dana beste aldean, egurra. Egurra, beltz hori. Beltz hori, egitura bat jartzen da, eta egituran itzatzita egurra. Izan leike be bai, keramikasko piezak, erabili aldira, hainbat modu dago hori babesteko. Horrekin batera, horrekin lotuta, babesten da bai zubi termikoak, ezin dira egon zubi termikoak. Ze hortik hotza sartzen da kanpotik, horregatik hirugarren irizpidea da leiho onak jartzea. Erabiltzen dugu normalean 3 beira dekozan leihoak. Beste irizpide bat da hermetikotasuna. Oso hermetikoak dira etzeuek, egon behar dira guztiz itzita termoefektu hori lortzeko. Kontxo. Eta hermetikotasun hori horrekin lotuta bai dago beste gauza bat. Ez danez sartzen eta ez da barrizten airea, ez dago zirrikiturik eta ez da sartzen airea. Eta orduan horregatik jarri behar da ventilazio mekaniko bat. Eraikin edo etxeen hermetikotasuna neurtzeko proba edo testetako bat da blower door izenekoa. Hermetikotasun test horrek eraikinean dauden infiltrazio mailak antzematen ditu. Proba egiteko, kanpoko ateak eta leihoak itxi behar dira, eta aireztapen zirrikituak estali. Blower door testaren ekipoa sarrera nagusian edo leiho batean jartzen da. Helburua da, kanpoaldearen eta barrualdearen artean dagoen presio diferentzia neurtzea. Etxe pasiboetan, airea modu kontrolatuan berritu behar da. Horregatik da garrantzitsua, hermetikotasun neurketa hau gainditzea, Passive House ziurtagiria lortzeko. Wow, ederra, ez da? Barrutik ere, termoa badakizu nire buruan sartzen zaidanean zerbait, termoa gora, termoa bera, eta arnasten duen etxe isolatu bat. Non abaritzen da, etxe honek arnasten duen, etxe pasibo honek? Hemen arnasketa hori, dinozen arnasketa, horretarako erabili dugu makina bat, ventilazio makina bat. Honen berezitasuna da, erabiltzen dauena, ditzen dena, rekuperador de kalor. Barrutik ateratzen den aire epela, kanpotik sartzen denak hartu egiten dau, eta orduan sartzen den airea ja ez da sartzen kanpoko temperaturarekin, sartzen da berotuta, epelduta. Eta aire garbi hori ateratzen da egongelan, logelatan. Eta non ikusten da, nondik irteten da? Irtetzen da, kasu honetan zapaian dagozan hau batzuk. Sukaldean dagoena horrek batu egiten dauz, hori da, aire zikina do erabila zurgatu egiten dau. Sukaldean, komunean, baina aire garbia, egongela eta logeletara urtetan da. Eta kontrolatzen duen teknologia, arnasketa hori, trukaketa hori kontrolatzen duen makina hori kasu honetan kanpoan dago. Filtroa, iragazkia ipatu duzu, horrek ere bere funtzioa dauka, ez da? Garrantzitsua, ez da? Aire trukaketa horretan, aire garbia izan dadin sartzen den, ez da? Bai. Hauxe da, ai ama, poliki. Eta, nion bezala honek bere funtzioa du, ez da? Airea garbitu egiten da. Hemetik sartzen da aire zikina, eta hemen gelditzen dira zabor guztiak. Ikusten da. Efizientzia energetiko handia lortzeko etxeak aerotermia sistema ere badu. Balkoian dagoen gailuak airea erabiliz energia sortzen du, eta ondoren etxearen barrualdean dagoen beste gailu batera bideratzen du. Barrualdeko depositu batek ura berotzen du, sukalde eta komuneko ur berorako, eta zoru erradiatzailearen hodietan zehar banatzeko. Energia aurrezpena nabarmena da, eta momentuan ikusi daiteke gainera. Hemen ikusi aldugu kontrolatu hori ze temperatura gura dugun, baina horretaz aparte aldugu ikusi zenbat kontsumitu dugun, zenbat energia kontsumitu dugun, eta zenbat sortu dugun. Aerotermia sistemak. Aerotermia sistemak hori da. Motoioneri sakatuta, hilabete honetan kontsumitu dugu, adibidez, 47 kilobatio ordu, eta sortu dugu zoneta 81. Wow! Bai. Gehiago sortu da, kontsumitu baino. Bai, hori da. Esanguratsua. Bai, hola da. Hau da, alde handia. Froga, sistema hau eraginkorra dela, erakusten duen froga, ez da? Hori da. Etxe pasiboa izango den honen barruan gaude, ez da? Horrelako asko egiten dituzue?
Bueno, egiten doguz, batzuk izaten dira zertifikatuak, hau ez da zertifikatua, baina horrondoan dekoguna bai. Zer esan nahi du, zertifikatua izate horren? Zertifikatua da, bete behar doguzala dokumentazio batzuk, justifikatu behar doguz lako materialak erabili doguzan, zelan egin doguzan kalkulu guztiak, hori Alemaniara bidaltzen da, eta bertan emoten da hori zigilu bat. Bezakite onarpen zabala izaten ari den Euskal Herrian, asko egiten dituzuen adibidez. Bai, pues, zenbat eta urrunago, osea, penintzulan zenbat eta gorago, Alemaniatik hurbilago esan deigun, gehiago egiten dira. Zenbat eta goalderago gitziago momentuz. Ezakin nor izango den etxe honen jabea, baina ze bezero tipo edo etortzen zaizuet. Bai, datorkigunak orokorrean kontzientziatutak badagoz, ez? Beste batzuk igual ez daukie ideia askorik, baina, konfidantza osoa jartzen da horie, eta usten da horie esaten dugu, egizue gure dozun moduan, eta, konfidantza dekogu. Baina diru aurrezten dela, bai, ez da? Hemen energia ez da xautzen, hemen. Bai, diru aurrezten da, etorkizun baten, horregatik inbertsio bat egiten da lehenengo. Miren, materialei buruz hitz egin dezagun. Egurra, panelak, porlana ere bai, zer erabiltzen duzuen? Zuen lehen gai gisa. Bai, egurra asko erabiltzen dugu. Obra baten asko gustatzen zaigu erabiltzea, eta kasu honetan erabili den sistema da egurrezko entramatua. Egurrezko entramatua deitzen zaio, hemen ikusten ditugun paneletan, sandwich bat izango bazen bezala. Kanpokaldean bi tablero erabiltzen dugu, haietariko bat hermetikoa izan behar dena, barrurak adoana, eta tartean hori da, hori ikusten duguna, eta tartean aislamentua sartzen da. Argina no bezala sentitzen ez. Dira, maila daukagun. Etxe pasibo edo passive house baten osagaiak. Egurrezko maila honetan, ipini duguna dira, material naturalak. Eta bereziki, aislamentu naturalak, termikoak, eta gero leioaren leioa bereziak. Hori da gakoa, ez da? Material guztiak egon behar dute bideratuta isolamendu egokia. Bai. Efiziente, eraginkorra lortzera, ez da? Adibidez, egin aldugu rezeta, obran egon garenean, ikusi dugu egurrezko entramatua zela, ez? Egurrezko entramatua dira olako bi safla eta adibidez olako bat erdian. Sandwich bat, ez da? Horrela egiten da. Olakoa izango zen, ez da? Orduan guk hau tapatuta ikusten genuen, orduan lodiera oso txiki baten daukagu aislamentua. Eta hau egurrezko fibraz egindako aislamentua da. Aislamentuak 3 motatakoak daude, bata manta, nahiko malgua dena, bestea zurrunagoa dena, fibra de madera, gogorragoa da, eta bebai, erabili alda insuflatua. Honetarako kamera bat eratu behar dugu, eta hori da, insuflatu egiten da. Adibidez, hemen ditugu, berriro egurrezko fibraz eginakoak. Eta gainera hemen, daukagu adibidez ona, lehen obretan ikusi duguna sarte izaten genuena. Mortero edo deitu diozuen hori, ez da? Hori da, orduan, atzeko aislamentu termikoa naturala da, eta gainean ditu kapa desberdinak, olako maila bat, hartu desan ondo mortero. Eta orduan hau izaten da, akabera. Zait, zuen proposamena ikusi dugu funtzionatzen duela, bai etxe bakarretan, apartamentuetan, baina posible alitzateke, hemen inguratzen gaituzten etxe arrunt eta guztione etxe bizitzetan ideia hau, erabiltzea. Bai, gu horretan baikor gaude. Uste dugu irizpideak hor daudela, eta kasuan kasu moldatu beharko litzakela, baina bai, uste dugu etxe guztien, erekin guztien efizientzia hobetu daitekela. Pentsatzen duguna da, hau honek hobera egingo dauela, ez? Gaur egun bai autosufizientzia nik uste dut, ez? Hori pentsatzen dugu dela helburua, ez? Beste pauso bat gehiago, ikusi dugu gaur makina batzuk, baina hori lotu egiten da gaur egun bai plaka fotovoltaikak erabilita jaisten da, osea, gauza asko dago sondino lantzeko eta hobetzeko. Bueno, ordaz hoberantzua zela esango dugu, ez da? Bai, baikorri izango gara, bai. Bueno, eskerrik asko bikote. Zuei. Ekonomia zirkularra jasangarritasunarekin loturiko eredu ekonomiko eta soziala da.
baliabideak aprobetxatu eta lehengaiak ahalik eta gutxien erabiltzean oinarritzen da. Horretarako materialak eta produktuak ahal den guztietan berrerabili, konpondu, berritu edo birziklatzea bultzatzen du. Hortaz, energia, materialak eta hondakinak optimizatzearen alde egiten duen ekoizpen eta kontsumo eredu gisa defini daiteke ekonomia zirkularra. Produktua sortzen denetik, material eta hondakinei bigarren bizitza ematea du helburu, berrerabili eta birziklatzeko produktuak diseinatuz. Gaur egungo ekoizpen eta kontsumo sistema ikusteko eta ulertzeko moduan, aldaketa kultural bat eskatzen du. Bagabiltz, ez? Enpresak gutxinaka badoazte nolabait ekonomia zirkular hori euren estrategian sartzen edo behintzat ezagutzen. Gure kasuan, hemen Mondragon Goi Eskola Politeknikoan hezkuntza arloan sartuta gaudenez, ikaslei ere, ekonomia zirkular horretako atal txikitsuak ero sartzen ari gara beraien ikasketetan, eta guk enpresekin lan egiten dugun heinean ere, bagabiltza enpresetan ere ekonomia zirkularra gutxinaka sartzen. 2020an Europako Batasunak Europako itun berdea onartu zuenetik, industriak jokabidez aldatu behar izan du. Izan ere, itunak ekintza plan zehatz bat ekarri zuen, produktuen diseinutik bertatik abiatuta. Funtsean, ekonomia zirkularreko prozesuak edatzea nahi du, kontsumo iraunkorra sustatu eta baliabideen erabilera ahalik eta gehien luzatu. Poliki xamar bada ere aldaketa gertatzen ari da. Giro horretan eragina ahal izateko, Mondragon Unibertsitateak ekonomia zirkularra eta industria jasangarritasuna ikertzeko talde bat sortu du. Sortu dugu talde hau, bai industrian eta bai hezkuntzan laguntza hori behar daben laguntza hori eta ezagutza hori emateko. Guk ezagutza desberdinak dauzkagun pertsona gara eta danok batera, sortu ditugu hainbat erraminta, klaseak ematerak orduan jasangarritasuneko gaiak sartzen ditugu. Ikusten dugulako gaur egun dazen enpresak beharrezkoa daukatela ekonomia zirkularra sartzea, baina baita etorkizuneko langileak ere, Mondragon Goi Eskola Politeknikoan konkretuki ingenieriak izango direnak, ezagutza hori ere izatea. Nolabait dena, hemendik eta urte batzuetara, jarraia izateko eta ezagutza guztiak bide berdinean jarrai dezaten. Ekonomia zirkularra eta jasangarritasuna ikertzeko taldean, alor desberdinak bereizi dituzte. Horietako bat, produktu eta teknologien diseinuan oinarritzen da. Produktuen diseinu zirkularrean alegia. Manufakturan eta ekoproduktibitatean oinarritutako ekoizpen garbia ere, berariaz ikertzen ari diren beste alor bat da. Eta eredu teknologiko industrial jasangarriak diseinatzeko helburua ere abian dute. Azkenik, eremu zirkularretara iristen laguntzeko tresnekin ere badiar dute. Horietako bat da Circular Trans, dagoeneko 80 enpresa baino gehiago erabili duten erreminta. Nik erraminta garapen hortan lan egin dut, bai. Erraminta horrek dauz nolabait bideratuta enpresendako, azkenean pauso guztiak identifikatzen dituzte, ikusten dituzte, eta nolabait beraien zirkulartasuna zenbatekoa den lortu dezakete, eta hobekuntza batzuk hartu, beraiek ere, beraien enpresetan aplikatu ahal izateko. Ederteken gaude, Fagor Ederlan Kooperatibaren ikerketa zentroan. Kooperatibak automobilgintzako osagaiak egiten ditu galdaketa teknologiaren bidez. Ikerketa zentroan berriz, besteak beste, lantokian ezarriko diren prozesuak entxeatzen dituzte, jasangarritasunean oinarrituta.
Izan ere, automobilgintzako enpresak ingurumen inpaktu handiko industria dira. Lehengai eta energia ugari erabiltzen dutelako. Fagor Ederlanen kasuan, dagoeneko deskarbonizazioaren bidea urratzen hasita daude. Aztarna berez kalkulatzen da kotxe batek dituen pieza guztien ingurumen aztarnaren batura da. Orduan, guk haien piezak egiten ditugunez, behartuta gaude ere hori egitera. Horregaitik eta, guk ere kooperatiba bezala badukagulako ingurumenean ardura bat. Gure konpromisua da, 2050 urtera begira klimatikoki neutroak izatea. Eta bide horretan, gure bide horri propioa egin dugu, 2032ko epe muga jarrita. Deskarbonizaziorako bidean, Fagor Ederlanek Mondragon Unibertsitatea du bide lagun, SUPS tresnaren bidez. Erremintaurrek prozesu industrialen eta berrikuntza proiektuen zirkulartasuna eta ingurumen jasangarritasuna aztertzeko balio du. Kasu honetan, lehengaia aldatzea adibidez, azterketa horren ondorioa da. Lehen aluminioan batipat erabiltzen genuen aluminio purua edo zuzenean mehatzetatik ateratakoa ordezkatu dugu birziklatuagatik. Hori egin dugu pausoz pauso eta bagoaz portzentaiak gero eta handiagoak sartzen eta helburua izango litzake 100% birziklatua erabiltzera heltzea. Oinarrian hori da, erabiltzen ditugun material eta lehengai guztiak birziklatutako materialak izan daitezela eta ahalik eta gehien ekidin zuzenean lurretik ero mehatzetatik datozen gure kasuan metalak erabiltzea. Birziklatutako aluminioa labean sartu beharra dago, urtu eta behar diren piezak egin ahal izateko. Aluminioa 660 gradutan urtzen denez, energia asko behar da labeak temperatura hori harrapa dezan. Instalakuntza batzuk gelditzen zaizkigu gaza erabiltzen dutenak, eta horietan helburua izango litzake, edo batetik proiektu batzuk badaude elektrikoa bihurtzeko, edo gas hori hidrogeno berdeaz adibidez ordezkatzea. Eta badaukagu proiekturen bat martxan, hemen bertan, aurten praktikan jartzeko. Birziklatutako aluminioa galdatu eta pieza berriak egiteko prozesua ari da bere bidea egiten. Urtu, garbitu, moldeetan isuri eta pieza bihurtzeko prozesua da hau. Prozesuak erraza dirudi, baina aluminioarekin lan egiteak baditu bere zailtasunak. Ederlanen egiten diren osagaiek esfortzu mekaniko handiak jasan behar dituztenez, kalitatea ezinbestekoa da. Horregatik, orain arte mehatzeetatik ekarritako purutasun handiko aluminioa erabili izan da, baina material hori ez da jasangarria. Aluminio primario horren karbono aztarna 20tik 4 kilora bitartekoa da aluminio kilo bakoitzeko, energia elektrikoaren jatorriaren arabera. Aluminio sekundarioaren aberriz, 0,5 kilokoa baino ez da, hau da, 15 aldiz txikiagoa batez beste. Mondragon Unibertsitatearekin batera garatu duten tresnaren bidez ikusi dute, Ederlaneko karbono aztarnaren 80% lehengaiek eragina dela, bereziki aluminio primarioa erabiltzeagatik. Gainerako 10% zuzenean produkzioan erabilitako energia elektrikoari edo energia fosilei dagokie. Beraz, aluminioaren zirkulartasunak deskarbonizazio ahalmen handia du. Hau da, aluminio birziklatua erabiltzeak asko jaisten du karbono aztarna. Mondragon Zirkular Campus honekin nahi izan dena da baitza ikusi zelan landu ekonomia zirkularra unibertsitate mailan. Bai Goi Eskola Politeknikoan, baita Mondragon Unibertsitateak dituen beste campus batzutan ere. Hau da, teoriatik praktikarako bidaia egiten ari dira Mondragon Unibertsitateko campus guztietan.
Arrasateko Goi Eskola Politeknikoan ere, ekonomia zirkularerantz gerturatzeko hainbat neurri hartu dute. Mugikortasun jasangarria sustatzeko, Cyclogreen izeneko aplikazio komertziala martxan jartzea da adibideetako bat. Mondragon Goi Eskola Politeknikoko ikasleak eta langileak ez ezik, eskolatik gertu dauden kooperatibetako langileek ere baliatzen dute sistema hau. Unibertsitateko zerbitzari gelan aldaketa txiki bat eginda, haizagailu arrunt bat jarrita, eraginkortasun energetikoa hobetzea lortu dute. Zerbitzari gela temperatura konkretu baten egon behar du komeni delako bertako zerbitzariak ez gainberotzea. Eta horretarako hozte sistema tradizionala genuen, enfriadora normal batzuekin, eta egin genuena zen analizatu, aztertu ze kanpo temperatura eta ezetasun genuen urteko egun guztietan. Eta horren ondorioz ikusi genuen aireztatze sistema normal, analogiko batekin nolabait esateko, guk behar dugun temperatura zein ezetasun tarte egokiak ematen direnean, ventiladorea modu automatiko batean martxan jartzen da, eta horrekin urtean 25.000, 30.000 kilobatio ordu aurreztuko ditugula kalkulatu genuen. Kontuan hartzeko moduko aurrezpena da, sistemak 24 orduz lan egiten du eta. Zerbitzarian bezala, eskolako ordenagailu guztien konfigurazioan aldaketak egin dira kontsumoa murrizteko. Eskolan 600 ordenagailu inguru daudenez, aurrezpena ez da txikia izango. Jasangarritasun helburuei begiratuta, eskola osoko argiak LED teknologiara aldatu dira, sentsoreak jarri dituzte eta plaka fotovoltaikoak ere jarri dira teilatuan. Ekintzailetza industriala bultzatzeko erabiliko den irekin eraikin berria egiteko orduan ere, jasangarritasuna garrantzitsua izan da. Eraikin berriaren instalazio bitxiena jasangarritasunari dagokionez, berotze sisteman dago. Izan ere, ondo-ondoan dagoen Fagor Ederlaneko fundiziotik lortuko dute beroa. Aprobetxatuko dugu gelditzen zaien bero hori, gure hangarra berotzeko. Eta horrekin estimatuta dugu 25-30%ko energia hori aprobetxatzea. Beraz, irekin eraikinean berogailua erabiltzeko beharra sortzen denean, fundiziotik hartuko da beroa. Aldi berean horrek fundizioko ura hozten lagunduko du, guztira 2000 kilobateko bero potentzia sortuz. Belarrez estalitako teilatuak, plaka fotovoltaikoak, euri-urak jaso eta belardiak ureztatzera bideratutako edukiontziak, birziklatutako materialak eta bertako egurrarekin egindako egiturak dira besteak beste, eraikin honen ezaugarri nagusiak. Ondorioz, irekin eraikinak jasangarritasun ziurtagiria jaso du. Mundua hoberako aldatzeko egitasmoak ezagutu ditugu gaur, baina bada itxaropen askorik ez duenik ere. Prestazionistek edo preper direlakoek uste dute munduaren akabera bertan dela eta prest egon behar dugula. Moda edo pentsamolde hau estatu batuetatik dator, noski, eta jakina negozioa dago atzean. Bunkerrak, galtzen ez diren elikagaiak, airea garbitzeko sistemak, preperrek ez aldute, inoiz beharko hau guztia. Datorren astera arte, agur!